Jarraitzen dugu lehen utzi dugun tokian, esaten genduen plaga tektonikoak 28 zirela, baina horietatik 7 dira bizkat handienak edo gehien ezagutzen direnak. Hemen ikusten dituzue, Ipar Amerikako plaka, Hego Amerikako plaka, Ozeano Bareko plaka, Afrikako plaka, Eurasiako plaka, Indo-Australiako plaka, eta hemen hegoaldean Antartikako plaka. Uste dut 7 direla. Aurrera. Gure kontinenteak beti izan dira horrela, beti orain gaur ikusten dugun mapa moduan agertu zaizkigu beti. Ez. Orain dela 200 milioi urte edo 250 milioi urte, kontinente horiek elkartuta zeuden hemen ikusten ditugun bezala. Danak eskua emanda bezala, elkartuta zeuden. Gero denporaz 100 milioi urte pasatuta, holako antzeko mapa bat ipini aldugu, badoaz pixkanaka zabaltzen, banatzen, ezta? Milioi batzuk beranduago hartzen dut hemen behan ikusten dugun bezala, gaur egun duen formara hurbiltzen doa, Ipar Amerika eta Hego Amerika ja nahiko berdintsu dagoz, baina Europa, Afrika eta Asia oraindik bat eginda zeuden, eta horrela gaur egun arte. Eta gaur egun ezagutzen dugu horrela, eta milioi urte pasatzen direnean, milioiak pasatzen direnean, hau ere aldatzen joango da, pizkanaka mobitzen ari delako, ezta? Nor zen gizon hau? Gizon hau, zergaiti da ezaguna, hobeto esan da. Berak esan zuelako orain dela 200 milioi urte kontinenteak elkartuta zeudela, elkarturik zeudela. Bera alemaniarra zen, ikasketa aldetik meteorologoa eta fizikaria, eta kuriosidade moduan jaio zen 1880an eta hil 1930an. Gogoratzen bazarete, mendeak ikasteko, esan gendun, 1880 bada, ze mendea da, 1818 gehitu behar diogu bat, berez, mendea 19. Eta 1900 eta piku bada, gehitzen diogu bat 19 eta mendea 20. mendea. Horregatik esaten dugu, gu bizi garela 21. mendean. 2017 urtean, 20 gehi bat, 21. Aurrera goaz. Zeintzuk dira erliebearen barne eragileak, edo zer dago? Erliebea sortzeko, forma desberdinak emateko, badagoz eragile batzuk, eragin egiten dutenak. Eta batzuk dira barne eragilea. Barne esan nahi du, barrukoak direla, izkutatuta daudela. Barruan ematen dela aldaketa hori, eta erliebean aldaketak ematen dira. 4 ikusiko ditugu. Lehenengokoa tolesdura. Tolesdura zer den? Barne indarrak presio egiten badut hemen, adibidez, hemendik, eta presio egiten badut hemendik, alde bietatik, bultzatu egiten badute batetik eta bestetik, ematen dena da arroka horiek tolestu egiten dira, bai? Eta nahiko arroka plastikoak direnez, ez direnez errez apurtzen, bakarrik tolestu egiten dira eta ez dira apurtzen. Eta horrela sortzen dira, mendiak. Honi, barne eragile honi, deitzen diogu tolesdura. Hurrengo antzekoa da, eta da falla. Noiz ematen da falla? Kasua berdintsua da. Hemengo presioa eta hemengo presioa egiterakoan, kasu honetan arroka horiek ez dira inplastikoak, eta dira hemen esaten duen bezala, nahiko material zurruna, gogorra. Orduan, bultza eta bultza egiten badute hemendik,